zan? Ba, zeleminan zan, egin errezako lan, zeleminan klase bihu zan gara. Egin errezan, errezan. Errezkela zan, eia, eia, eta gero errezan bat, lau, bost, beste errezan bat, zei, zazpi, sortzi, beratzen, bueltan. Da, ganera, zera, numero zerbakit, pariek, hankabezekin. Pariek ezinak, hankabateaz, txain zurrike. Eta, politik. Bueno, baya, politik. Eta, harri, harri, arrezaz. Bai. Zeleminan esan duzu bi egozala, bat, azaldu duzu zelako esan eta bestea. Ba, ez kuadrau esan, txiki zegoelan kuadro diferenti gina. Hematik uten zinen, ona gora. Gero, saldoen, itxe erreza zapaldu barik eta bera nioko. Atzal este bat, gora nioko. Ziren joko bi diferenti, baina politia ziren bizit.